Angela Davisen aipu bat emakume hauei buruz, dia Sara eta Angelina Grimke, hauek izan ziren emakume zuriak ziren, baina abolizionismoaren alde mobilizatu ziren, suizlari ezagunak bilakatu ziren, eta Davisen arabera, Grimke aizpek sakonki ulertzen zuten beltzen askapena eta emakumeen askapena ezin banatuzko borrokak zirela. Horregatik, ez ziren sekula halako zepo ideologikoetan erori, eta ez zuten sekula esan borroka bat bestea baino garrantzitsuagoa zenik. Bi borroken arteko harremana dialektikoa zela onartzen zuten. Orduan niretzat, ideia hori da ideia importanteetako bat, hemen agertzen da nahiko hasieran, liburuaren nahiko hasieran, baina gero behin eta berriro errepikatzen da arrazakeriak eta matxismoak elkarralikatzen dutela, eta gainera kapitalismoari den mesede handi egiten diotela. Orduan, ba, nik uste dut hori gordetzeko modukoa dela. Eta gero, azkenik, azken ideia bat, niretzat azkeneko atalean agertzen dena, etxeko lanei buruz idazten du, etxeko andreek egin dituzten lanei buruz, eta aipatzen du, ba, bueno, estatu batuetan etxeko lanak etxea garbitzen eta zarrak zaintzen eta besteari diren emakume gehienak ez direla zuriak edo zuriak izatekotan dira zuri etorkin pobreak. Eta bueno, gaur egun nik uste dut hori hitzez hitz ekarri dezakegula ona. Eta Davisen kritika handietako bat sufragisten mugimenduari eta beste da ez zietela kasorik egin klase hartaineko emakume zuriak ez zirenen interesei, eta arduan uste dut gaur egun ere bai guretzako aplikatzeko modukoa da, ez guen guk emakume zuri eta ez pobre bezala, ba erreparatu behar diogu zein ari den zaintzen gure zaharrak eta zein ari den garbitzen gure komunak.